Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, semideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zausua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiegunak, munduko ahulenak aukeratzen dituzu, indartsuenak lotxarazteko. Egizuaren, Ines Martiriaren eguna ospatzen dugunok, eutx dezaiogula sendo fedeari haren antzera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Kroniken liburutik. Egun haietan, judutarrek jaunaren beren arrasoen jainkoaren etxera utzi zuten, eta zutoiak eta sasi jainkoak gurtu zituzten. Pekatu horregatik jainkoaren haserrea piztu zen Judaren eta Jerusalenen kontra. Profetak bidali zizkien harengana itzul zitezen. Profetek esan zituzten jaunaren hitzak, baina judutarrek ez entzun. Jangoikoak bere espirituaz jantzi zuen Zakarias, jeioia da apaizaren semea. Herriaren aurrean jarri zen eta esan zion, audio jainkoak, zergatik hausten dituzue jaunaren aginduak zuen ondamendirako. Jauna utzi duzuen ezkero, jaunak ere utzi egiten zaituzten. Judutarrak altxa ziren Zakariasen kontra, eta erregeren aginduz harrikatu egin zuten jauretxeko atarian. Joas erregeak jeioia da berari zion maitasuna zahazturik, hil egin zuen Zakarias haren semea. Honek hiltzean hala esan zuen, ikusiko du jaunak eta berak epaituko. Jaunak esana. Erantzun salmoa, zure eskuetan uzten dut jauna nire arnasa. Zure eskuetan. Izan zakizkit arkaitz ni gordetzeko, gaztelu sendo ni salbatzeko. Zure eskuetan. Zu baizaitut arkaitz eta gaztelu, zure izenagatik eraman nazazu eta gidatu. Zure eskuetan. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere apostoluei, ez izan beldurrik gorputza hiltzen dutenei, baina arima ezin hil dezaketenei. Izan beldur inori izatekotan, gorputzarimak suleizean galditzakeenari. Ez aldira txampon batean saltzen bitxori, eta haietako bakar bat ere ez da lurrera erortzen, zuen aitaren baimenik gabe. Zuen buruko hile guztiak ere kontaturik daude. Beraz, ez izan beldurrik, txori guztiak baino gehiago zerate zuek. Gizonen aurrean, nere alde ateratzen denak, bere alde izango nau. Ni ere, zeruetan dagoen nere aitaren aurrean. Gizonen aurrean, ni ukatzen dauena, ordea, ukatu egingo dut nik ere, zeruan dagoen nere aitaren aurrean. Jaunak esana. Gaurkoan, beste Santa Martiri bat,
lehenengo mendeetakoa. Pentsatu behar dugu, lehenengo mendeetan, oraindik Jesusen presentzia oso gerturik zegoen mende haietan, apostoluen eragin zuzena, esan genezake, guri aiatu izaigu apostoluen eragina, baino bitartekari askoren ondoren, baino garai hartan oraindik oso gertukoa zen. Eta bestaldetik, leku ezberdinetan, baino garai hartan esan genezake lekurik importantena, imperiorik handiena, Erromatar imperioa zen, eta Erromatar imperioan halako persekuzioak egongo ziren kristauen kontra. Etzen, egia da, erabateko persekuzioa izan, toki guztietan, pertsona guztien kontra, baina persekuzio konkretu batzuk halako, oratu batzuk bezala egongo ziren, emperadore konkretu batzuk, aurrera eraman izan zituztenak, batzuk besteak baino gogorragoak. Eta normalean eskatzen zitzaien pertsonei bere jangoikoa alde batera utzita edo utzi gabe ere, baina denen jainkoa enperadorea zela aitortzeko. Eta hori adierazteko enperadorearen irudiaren aurrean intzentsua erre behar zuten. Hori lortzen bazuten, ematen zieten halako agiri bat bezala. Libello bat, hala ditzen zitzaien libellus, halako agiri bat bezala, eta horrekin demostratu zezaketen haiek enperadorea adoratu zutela eta beren bizitza errespetatzen zen. Batzuk egiten zuten, lortu halako falsifikazio bat bezala, baina edozein kasutan horiek ez dituzten hiltzen, eta ez zuten enperadorearen aurrean intzentsua baina erdibide bat bezala, epelkeri bat bezala konsideratzen zen. Eta beste asko ordea bere fedeari sendo, esan genezake, eutxitan mantentzen ziren enperadorearen aurrean edo bere irudiaren aurrean intzentsurik erregabe. Edo bestelako, esan genezake, adierazpenak ere izan zitezken. Baina edozein kasutan, Erromatar imperioak nizun, denen gainetik enperadorea egotea. Eta gero bazuen alako tolerantzia bat bezala. Gero batzuk adoratzen bazuten kokodriloa, edo beste batzuk zezena, edo beste batzuk Jesu Kristo, haientzako hori izan, baina beti lehenengo tokian enperadorea. Kristautasunaren kontra erabat zijoan errealitate hori. Jesus, jainkoa, gauza guztien egile bezala aitortzen baizuten kristauek, eta horregatik egondu ziren halako zenbait persekuzio gogor. Horietan pertsona asko hilko zituzten, haietako gehienak ez ditugu ezagutzen. Haien izenak ez dira jatu gure garaietara. Jainkoak nahi badu, zeruak ezagutuko ditugu, baina mundu honetan ez dakigu eta ez daude liburutan, zeruan jangoikoaren ondoan daude, bere ondoan bere izenak idatzita, baina guk ez ditugu ezagutzen, baina horietako batzuk oso ezagunak ditugu. Eta esan genezake mundu osoan ostatzen ditugula kristauak. Esate batera santu batzuk ogitzen dute, halako oihartzun lokala, toki konkretu batean, edo ofizio konkretu bat egiten dutenen artean, edo kongregazio konkretu bateko pertsonen artean, eta beste batzuk ordea halako itzal unibertsala egiten duten. Horien artean, dugu Santa Ines, gaur ospatzen ari gerana. Beste bat, esate batera izango litzateke Santa Agera, edo Santa Lucia, edo olako santa batzuk badaude izugarrizko garrantzia eta itzala eduki izan dutenak. Eta gaurkoan Ines ospatzen ari gara. Tradizioak dioenez oso neska gaztea zen, oso gaztea. Eta ezkondu nahi izan zuten pagana batekin. Baina berak bere fedeari egusi zion. Eta horregatik lotxa gaztea izan zuten, kalean eta gero hil egin zuten. Aukera eman zioten, bere biziari ikusteko, baina gehiago estimatu zuen fedea eta betiko bizia. Esan genezake, izateke martirien ezaugarri bat bezala.
Eta bestaldetik, eta honekin bukatuko dut, martiriak konsideratzen ditugunean, ez dugu pentsatu behar, batez ere haien pertsona ikaragarri adoretsuak izan balira bezala, ejertzito bateko soldaduak edo ospatuko bagenitu bezala. Baizik eta giza ahulezian, martiriek guk ditugun ahulezi berberak zituzten, bildurrak, pekatuak, akatsak, guk ditugun bezalakoak, baina jangoikoak eman nahi izan zien doai berezi hori. Beren bizia fedearengatik eskaintzearena. Eta guk ospatzen dugu pertsona hori, baina batez ere jangoikoaren indarra agertu zela pertsona horien ahulezian. Neskatila gazte bat zen, Ines, eta jangoikoak eman zion izugarrizko indarra. Kronika zaharretan agertzen da, edade hortan, kasi jostoratz batekin minatzen duen alako neskatiko bat igual nean ezasten dela. Eta Inesek jangoikoaren indar hori hartuta, bere lepoa, ezpatakin moztu zuten bitartean ere, izugarrizko ejemplua eman zula. Eskatzen dugu, Ines santuari eman dezaigula guri ere, berak izango zuen fedearekiko, Jesusekiko eta lagun urkoarekiko maitasuna. Eta egin ditzagun horren gure eskakiak. Eskatuko dugu bereziki kristau izateagatik munduan zehar pertsegituta dauden guztien alde. Jangoikoak indarra eman dezaien, haien testimonioak bihotz asko ukiritzan eska dezagun jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza santu honetan bereziki gogoan hartuko ditugu Miguel Nieve eta Mikaela Soroa jaunak bere baitan hartu eta handik gure egin dezaten eska dezagun jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesucristo gure jaunaren bitartez. Begionez, begira jaunak gure eskaintzari. Gu santu egin gaitzala, Ines santu egin zuen bezala eta salbatu Jesucristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen nahi eta bete izuri eskerrak ematea jaunak eta guztiz santu. Jangoiko guzti du beti egin hori. Ines Martin santuak, Kristoni jarraituz, zure izena itortzeko isuri zure golak, argi erakusten ditu zure biragarriak. Gure ahultasunean, zure ahalmenak agertzen dituzu eta indartsu egiten eta zure aitorre eta lekuko izan dadin, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeru botan den guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri
egiteko guztiz handi hori etengabe kantatuz. Afalamo berdin kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleian zien esanez, hartza zuen eta edan guztio puntatik, hau nire ogolaren kanizatata, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat ekarri bat barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire ogolaren. Hau da, sinitximenaren historioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren logia eta samoenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu dituzulako. Eta apanik eskatzen duzu Kristoaren gorputzodunak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egiten zala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu mehitasun osoa Frantzisko gure santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, biziko itxaropenean bandidan gure senideak eta hildako guztiak anitzazu zure aurpegiren berditan. Bereziki, Mikaela Soroa eta Miguel Nieve. Erruki zakizkigu arren, guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Katoikoaren Ama Maria doatxoarekin, San Jose bere senararekin, apostolu santuekin eta kristaki guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jauriko guztiaren horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutxiek jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bere zure izena, edo bere zure erreinoa, egin bere zure nahian zerua bezala horrean egun gure zorrak, guk ere gure zorrak
begizuezka gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin emaio zuen bakea ekarri Jagoikoaren gauza, zokentzen dezuen gogoratua, errukiko. Hona hemen Jagoikoaren gauza, hona munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren nahiatuak.
Egin dezagun otoitz. Zure seme bakarraren gorputz odolez janabitu gaituzu jauna, Ines San Martini santuaren egurretan, emaiguzu maitasun sendoz, zugan irautea, zugandik bizitzea eta zugana joatea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, benikaz zaitzatela jainko guztia duda gaitak eta semiak eta Espiritu Santuak, zoazte